antzeslana, ez dakit, niretzat kariño handia diodan antzeslan bada. Batetik duela urtebetean mama izan naizelako, eta horrek asko mugitu dit, mugitzen dizu zertaz hitz egin nahi duzun eta zer kontatu nahi duzun. Eta gainera, bigarrena da, ez da gauza bat oso garrantzitsua, eta da, aurkitu dut antzerki talde bat, oso gogoko dudana, asko gustatzen nola lan egiten duten Eidabe antzerki taldea, ze konpromiso daukaten historiekiko, ez dute bakarri denbora pasa nahi, Amama ez da denbora pasatzeko gauza bat. Da, ondo pasatzeko, baina era berean gauza asko partekatzeko. Ze hori da helburua, ez? Helburua azken batean da, neurri batean, askotan ez dakigu, zein dan gure ingurua edo biltzen gaituen hori, ez? Aztu egiten zaigu edo ez degera jabetzen. Bueno, horri buruz, pixka bat, esnatu nahi du. Pilin, tilin, bai. Ze, nola izena du gure amamak? Eta gure amamaren amamak, nola izena zuen? Eta nungoa zen? Eta zelan bide egiten zuen? Zertzen arrantzalea? Ala, irakurtzea gustatzen zitzaion? Ez dakizue? Ba, Amama antzeslana ikusi behar duzue. Bihotzaren sako